Begira honi adiadi. Nafarroako Unibertsitate Publikoan 2019-2020 ikasturteko useari zer aldaketa egin zaizkion kontatuko dizugu eta. Osasun alerta dela eta sarrera hobeki antolatzeko eta jendea pilatu ez dadin, 4 egunetan eginen da proba, 3 egunetan egin beharrean. Gauza batzuk ez dira aldatu. Zer? 80 minutu izanen dituzu azterketa bakoitza egiteko. Galdera motak berdinak dira. Hau da, ikasturte honetan zure ikastetxean prestatu dituzunak bezalakoak. Beste gauza batzuk berriz, bai, aldatu dira. Zer? Beste urteetan ez bezala, ez duzu A edo B aukera hautatu beharko. Azterketa bat bakarra egonen da, eta aukera bat baino gehiago izanen dituzu hor. Irakasgai batzuetan, adibidez, fisikan, kimikan, biologian, geologian, matematikan eta gizarte zientziei aplikatutako matematikan, hainbeste galderari erantzun beharko diozu, puntuazio bera duten galdera zerrenda batetik. Beste irakasgai batzuetan aldiz, zenbait bloke egonen dira, eta haietako bakoitzean aukera bat baino gehiago, zuk nahi duzuna hautatzeko. Irakasgai guztiek ez dute bloke kopuru bera izanen, eta atal guztien puntuazioa ere ez da berbera izanen. Kasu egin 3 gomendio hauei. Irakurri adi-adi jarraibideak eta erantzun eskatzen zaizkizun galderei, ez gehiagori. Adierazi argi eta garbi zein galderaren erantzuna den. Ikusi nolakoak izanen diren zure irakasgaien azterketak. NUPEN webgunean informazio hau daukazu. Nolako egitura izanen duten irakasgai bakoitzeko azterketek eta zer irizpide erabiliko diren zuzentzeko. Aurtengo beste berritasun bat da, azterketak egin bitartean Osasun Ministerioak eta Nafarroako Gobernuak denon osasuna zaintzeko ezarritako protokoloak bete behar ditugula. Zenbait neurri bete behar ditugu. Adibidez, modu jakin batean sartuko gara azterketa lekuetara. Gutxieneko distantzia bat egonen da ikasle baten eta bestearen artean azterketak egitean. Atsedenaldian ibilbide bati jarraitu beharko diogu eraikin barrenean. irubebikoitz.navarra.es webgunean emanen ditugu ezagutzera jarraibide eta neurri guztiak. Irakasgaien ordutarteen banaketa ere aldatu da. NUPEN webgunean ordutegia eguneratuta aurkituko duzu. Adi egon beharko duzu proban onden, NUPEko kampusetan eta zenbait institutotan eginen dira probak. Hala ere, ezin izanen duzu USEA egin batxilergoa egin duzun institutoan. Ikastetxe bakoitzari esleitutako lekua webgunean argitaratuko da, eta behar adinako aurrerapenarekin bidaliko zaie ikastetxeei. Beraz, ez kezkatu. 2020ko ikasturtea oso berezia ari da izaten, baina gogoan izan Nafarroako Unibertsitate Publikoko eta Nafarroako Gobernuko profesionalen talde bat buru belarriari dela lanean aurreko urteetan bezalako kalitate berme guztiekin egin dezazun USEA. Gora bihotzak! Ea alako alegina egin ondoren merezitako ordaina izaten duzun. Laster arte!